Bukatzen da eta hasten da ere, beste ziklo berri bat, ez? Bukatzen da orain dela 3 urte hasitako zikloa. Tolomendirekin eta Fraisoroko eskolarekin batera han formakuntza jasotzen dutenek dute hemen aukera han ikasitakoa praktikan jartzea eta nolabait praktika osoa, ez? Hemen jasotakoa eta plazara eraman eta azkenean ziklo produktibo osoa betetzeko aukera izan dute. Eta gaur esan bezala gaur bukatzen da. Duela 3 urte, lankidetza bat, Tolosako udalanak dien lur hauetan, nolabait hezkuntzako helburu bati jarraipena ematea du helburu proiektu honek, nekazaritza hazitegi bada, nolabait nekazaritzako ikasketa egina ditun jendeak, baino oraindik bere aktibitate ekonomiko propio bat martxan jartzeko behar adinako formakuntza praktiko beharra dutenentzako eskaintzen die lur hauek. Hemen 3 lur sailetan banatu zen, gutxi gora bera 9.000 metro karratuta zitzeiten ari gea, 3 parzelenetan banatu zen, eta 3 pertsona bere garaien aukeratuk izan ziren, hemen beraien formakuntza praktikoa garatzeko. 3 horietatiken 2 salto bat emateko aukera izan dute, diputazioakin eta batea Donostia aldean sortutako agroalde baten, beraien lurrak eskuratu dituzte, eta lur horietan beraien negozio propioa aurrera emango dute. Nik Tolomenditik behintzat orain artekoan ingurun egin dezaketen balorazioa oso positiboa da. Azkenen 3 pertsona formakuntza osatzen egon eta 2 behintzat salto bat ematea eta hortatik bizitzen jartzea iruditzen zaigu neurri baten arrakasta bat dala. Hemendiken aurrea zer? Hemendiken aurrea nolabait beraiek hemendiken atera ingo dira eta partzela hauek libre geldituko dira beste 2 edo 3 berri sartzeko. Eta nolabait urrungo astetan eta martxan jarriko da berrik sartzeko prozesue. Deialdiak irikiko dira, hautagaiak beraien proiektuak aurkeztu beharko dituzte. Ez da erresa formatzea behar bezala eta lan munduan sartzea ez da ere. Eta hau aitzindaria da, holako esperientzia bat, nun jartzen zaion eskolatik ateratakoei aukera, azpiegiturak, baliabide personalak eta materialak bere negozioa martxan jartzeko. Eta gainera guk ere balorazio oso positiboa egiten dugu. Nik esaten dezaket nire esperientzia positiboa izan dela, ze hemen pasa ditudan 3 urteak izan dira niretzako oso interesgarriak izan dira, ez? Batez ere utxetik hasi eta hortik ikasteko malda oso gogorra izan da, baina proiektua aurrera atera izan dut. Pues mi media ha sido muy buena, porque yo estaba en el paro y ya con la edad que tengo lo tenía mal, y gracias a esto pues he conseguido salir adelante y ahora pues estoy muy contento y muy animado. Y ya estoy viviendo de esto y muy bien.